egunon guztioi. Eskerrik asko gaur hemen egoteagatik, une esanguratsu honetan. Esanguratsua ez iruñarentzat bakarrik, baizik eta osasun mental duin eskuragarri eta gizartiar baten alde lan egiten dugun eta borrokatzen dugun pertsona eta kolektibo guztiontzat. Nire izena Mertxe da. Osasun mentaleko profesionala naiz eta hemen hitz egiten dut 10-10 plataformaren izenean. Plataforma hau sortu da urriaren 10 osasun mentalaren munduko eguna, hain zuzen, Iruñan data bizia, kolektiboa eta eraldatzailea izan dadin. Elkargune bat, batasunerako, lankidetzarako eta eraikuntza bateraturako gune bat. Helburu argi bat dugu. Izan ere, uste dugu osasun mentala ez dela soilik gai klinikoa. Funtsean, gai soziala ere badela iruditzen batzaigu. Eta nahi duguna eta da ikuspegi horrekin bat egiten dugun lana batzea, koordinatzea eta ikustaraztea. Osasun mentalak ezin du gainditu gabeko ikasgai bat izaten jarraitu, ezin du ikusezina izaten jarraitu. Egunero, gure kontsultetatik, zentroetatik eta baliabidetatik ikusten dugu nola sufrimenduak gizarteko maila guztiak zeharkatzen dituen. Ikusten ditugun pertsonak honelakoak dira. Arreta jasotzeko hilabeteak itxaroten dituztenak. Lege eginda dauden familiak. Erantzunik jasotzen ez duten gazteak. Bakarrik sentitzen diren edadetuak. Horretaz gain, nika eginda dauden profesionalak ere ikusten ditugu. Gutxietsitako baliabideak eta erabakiak ez baitira oinarritzen beti pertsonengan jarritako begiradan. 10-10 plataforma ez da salaketa hutsa, proposamena ere bada. Gure proposamenak apostu hau egiten du. Osasun mental koordinatua eta zeharkakoa, baliabide nahikoak dituena, prebentzio, komunitate eta inklusio ikuspegiarekin. Pertsona bakoitzari arreta emanez bere duintasunetik, ez bere sintometatik. Ikuspegi profesional batetik bai, baina baita ikuspegi gizatiar sakon batetik ere. Osasun mental publikoa, duina, eskuragarria, ongi finantziatua eta konektatua aldarrikatzen dugu. Entzuten, zaintzen eta laguntzen duen osasun mentala. Inor atzean utziko ez duen osasun mentala. Urriaren 10 urtez urte aldaketarako dei kolektiboa izatea nahi dugu. Horretarako laguntza eta batasuna behar dugu. Lehen mailako arretaren eta osasun mental espezializatuaren arteko lotura. Osasun eta gizarte zerbitzuen arteko lotura. Alde klinikoaren, alde komunitarioaren eta gizakiaren arteko lotura. Gaur, Iruñetik, ahotsa altxatzen dugu. Ezin dutenengatik, zain daudenengatik, jada ez daudenengatik. Osasun mentalik gabe, osasurik ez dagoelako. Horrexegatik, Akoa, Aralar, Anasaps, Mejorando Cada Día, Abanbida, Desatada eta Mejoran elkarteok, sektore honetako gainerako entitateak konbidatu nahi ditugu, plataforma honekin bat egitera. Baita gizarteari orokorrean konbidatu nahi diogu ere, datorren ostiraleko kontzentrazioan parte hartzera, urriaren 10 eguerdiko 12etan Nafarroako Jaurerian. Gaur, prentsaurreko honen bidez, hiri honetan konpromisorekin indarrez esan nahi dugu. Osasun mentala, konpromiso soziala. Eskerrik asko entzuteagatik, eskerrik asko bat egiteagatik, mila esker.